Listo? Dantzatzerik ez badago, zure iraultza alda, ba ez. Iraultzarako dantza bat. Bueno, ba nik esanen nuke soka dantza. Iruditzen zait komunitatek egiten dutela iraultza eta soka dantzak simbolizatzen duela komunitatea. Garai batean aurrezko ofizial asko dantzatzen zenituen, noren aurrean dantza eginez gozatu zenuen gehien. Ba, nire bikotekidearen aurrean dantzan. Eta gutxien, ba, esan nuke gutxien ez dudala gozatu, ze uste nuenean ez nuela gozatuko erabaki izan dut beste norbaiti pasatzea aurrezko hori. Zer zen bidrio eta otsoa. Bueno, bidrio eta otsoa zen bakoitzak bere bizitzan izaten ditu pasarte ilun batzuk eta hau da nireetako bat. Izan genuen musika talde bat, mexikar kantuak ematen zituena, dugunako musikari eta dantzari ezberdinek osatutakoa. Eta gezurra badirudi ere, ni nintzen bertako kantaria. Zer sentitzen duzu uztailaren 7ko prozesioan dugunako dantzari moduan parte hartzen duzularik? Bueno, ba logalea askotan eta gero hola pixka kontzienteago pentsatzen dudanean, ba ezakit, niretako berezia da. Pentsatuz hor mendeetan parte hartu izan dutela beste dantzari batzuek eta parte hartuko dutela sorte on pixka batekin. Iruditzen zait soka hortako kate begi izatea gauza garrantzitsua dela niretako behintzat. Uztailaren 7a egun zaila da iruindarrontzat. Uztailaren 6aren atzetik baitator. Prozesioan maldangora egin altzaizu inoiz? Bai, arrazoi ezberdinengatik, lo gutxi edo bat ere lorik ez egiteagatik batzutan. Hor izaten dugu hamaiketakoaren denbora eta hor uste dute aldiren batean lokartu egin naizela. Eta gero kurian goiti ere hori maldangorakoa, batzuetan ere bertan izan den giroagatik ere pixka maldangora egin zait. Tentsio handia izaten da prozesioak kuriak harrika zeharkatzen duelarik. Zer egin beharko litzateke? Ezakit ongi. Alde batetik iruditzen zait momentu hori eta historian beste momentu batzuetan eta beste ekitaldi batzuetan baliatu izan duela jendeak agintariei parez pare pentsatzen dituzten gauzak esateko, eta nik horri ez diot muzin egiten, iruditzen zait badela ritualaren parte, baina ez zait iruditzen muga batzuetatik haratago joan beharko ginatekenik. Dantzari gabeko San Ferminik irudikatzen alduzu. Nik nire kasuan ez, eta iruditzen zait, nahiz eta askotan ez garen konturatzen San Ferminak dantzaz beterik daudela. Batzutan dantzariz bestitutako jendeak egiten dituen dantzez, eta gehienetan konturatu gabe dantzariz jantzita, zurigorriz jantzita dauden milaka lagunen partez, horiek egiten dituzten dantzez beteak daudela San Ferminak. Eta zezenik gabekorik, nire bizitza guztian ezagutu ditut zezendun San Ferminak, baina nik uste dut inongo arazorik gabe mantentzen ahalko liratekeela San Ferminak, entzierrorik eta zezenketari gabe. Euskal dantza, Euskaldunon hizkuntza ezberbazkoa dela diozu. Nola esanen zenuke agur? Hola.